Eta hori, bertsolaria izan, txiste kontalariare bai, etekia gaur zailu azteko bertxoen bat, o txisten bat, ozeo zebotako eken. Igual bertso txiki bat, obeto. Bertso txiki bat? Goxo, goxo, azteko. Bapateko gota berralde. Kita. Venga, joa. Mantala ondolotu dudanez gerrian, rapea eta txirlak maiaren erdian, argina notazuek pantalla aurrian, gaurkon oso oso ona da zukal herrian. Artista, Xabi, artista. Artista.